proiektuan argitaratu. Proiektu autogestionatu izan da hasieratik eta horrek sekulako askatasuna guk markatu ditugulako epeak, gure lan erritmoaren arabera moldatu dugulako, joan garelako gauzak egiten ikusi ala, edo egin behar dituen ala, sortu ala, eta ez dugu norabide aldatu nahi behar aldatu benezakeen, ez dago ez zegoen inongo estresarik, ez da ere horrako presiorik. Pixka bat, beti ikatzen dugu, grabazioa egin genuen orduko behar dora itziren parte guztiak iribildurik, baina betiko aitzakia da, zerbait dena perfecto ezin da izan. Eta, onartu behar. Hori izan da, zintzotasunarekin behar ditut, niretzat oso prozeso disfrutagarri izan da. Inoiz, normalean diskoekin isokitu izan dut, disko grabatzerakoan, eta kantuak egite asko gustatzen. Nire kasuetan, lan asko egindaren, ez dute inoiz baino gehiago disfrutatu dugu. Eta disfrutatzen nahi garela. Orduan, hori pixka bat transmititu dugula. Eta orduan, bada,